Gaurkoan Mutiloan elkartu gea gizarte labeko topaketa egiteko 3 udalerritako kideak. Azkenen da, herritan zein behar dan edo nola gauzatu, jenden artean biltzeko, gauzak egiteko eta herrik aurrera ateratzeko, batez ere herri txikitan. Egin duguna partekatzea. Adibidez, bakoitza bere herrian, zer egiten nahi gean, edo ze esperientzi izan ditugun, eta ideia horiek partekatzea. Nik uste hori dela baita ere aberasgarria, zatik beti ikasten duzu, holako talde lan baten. Konturatzen ze azkenen gauza asko, kezka asko, hobeto esan da, elkarbanatu egiten diela. Herri txiki guztiek dauzkatela amonkomuntasun handiak. Eta, nahiz eta zu ideia batekin etorri, agian beste entzunda ere, beste ideia batzuk sortu daitezke, beste enfoke batzuk, eta irten bidea edo, beste ari bat tiratzeko modukoa sortu lehikela edo ikusi dezakezula. Nik uste dut jende berriak ezagutzeare oso aberatsa dela, eta pentsatzen dugu elkarte bezala ere baita eta gizarte lab izenean indaikegula elkarrekin lan polita. Dinamika batzuk egin ditugu eta horien artean asko gustatzen zaitena nahi behintzat da jartzen dugu horman arbelan edo nun, posti batzuk eta hor kontrako, kaldeko, zegin daiteken, zer ezin da egin edo desberdinak. Benetan esperientzia aberasgarria, interesgarria eta pozgarri izan da guretzako, eusko ikaskuntzarako. Eta espero dezagun ez izatea azkenekoa. Azken finean, esperientziak partekatzea eta ikuspuntuak ere elkarbanatzea oso importantea delako, nolabait irtenbideak baita komunak izan daitezen. Hau politia izango zen, herriko jendea ere ikustea, edo jakitea nola muz, badola jende bat, ez da, moitzen dana. Eta sensazio oso nahi izan da, bai. Eta uste herri guztiek bildu beharko ziela, batez ere, herri txikik batez ere, ez da? Oso positiboa.